Victorina zuen, zeudoren laguna, zerbait bururatu zen nire laguna irabaz dezan. Ursebi harri jasotzailean naiz laguno, garia batean nintzen bindatzuna, orain berriz. Ni harri jasotzailean naiz, Altzaranetatik nator eta Jose garaitzen nahi. Neskamutriot Paskua edan izena, gorroto dieta trampati guztiei. Basartegi herrian, festak ziren. Egun batean, harri jasotzaileen erakustaldia zegoen. Jende asko zebilen eta halako batean, aldeko plazan, Usebio harri jasotzaileak eta Bittori aurkezleak topo egin zuten. Aspaldiko zer zabiltzazu hemen. Esan dakizu harri jasotzaileen erakustaldi bat izango dela bihar hemen pilotalekuan. Jakin nola ez bada, ni izango naiz aurkezlea eta. Zu aurkezlea ez dakila zango, bani beldurrak nago, urduri zaman nagoen azken egun hauetan. Baina ez nekien zuetortzeko azinerik, Josepa etortzeko azela bai. Lasai muti, zu bera indartsuagoa zara eta. Kaixo, zuek erametko zatan? Aupa, Josepa, zu ere benproba martatzeko asmoz. Bai, noski, horretan ari ondo prestatzen egin naiz. Beno, banoa, oraindik zer egin ikaratzeko, badokapiako forma egoteko. Adio. Hau komenda hau, oso ondo prestatuta ikusten zenio, ni baino hobeto sekuraz. Beno, txorakerik esan gabe, zu beti hemena izan zara eta. Ez, orain ez nahi zanuna, lehen baino indar gutxiago dutu da. Lasai, zu bera zerbait bururatu zai. Bai, kontatu. Begira, inor jakin gabe tranpa txiki bat egingo dugu. Gomazko ari bat jarriko dugu. Hori harina, hori zukaltza beharko duzu. Bestea asko pizatzen duena Josepa beharko dugu. Entzun, ez dakita horren tranpaio nahi ote dute ala. Bai, eta nik nola jakingo dut gomazkoa zein den. Lasai, serio, lasai. Mira honeko ikurbilena izango da gomazkoa. Esaz lasai. Aterako. Ondo, ederki joan zen. Entzun, zer da hau? Entzun nahi duzue, argiak aldatzea pentsatu dute. Hau kontan egin beharko dugu nora edo gara trampatizikinen ikusiko dute. Hurrengo egunean, pilotalekuan. Ara, zer egiten duzu hemen? Zuezan zara Josepa harri jasotzailea. Bai, baina hobeto pentsatzeko berroketa batzu egitera etorri naiz. Reno arte! Hau gozoa edatortu trampatioren zait. Ez duet bere egingo. Entzun, ikusia duzu hori, iso badator. Ederki egin dut loga. Beno, lanean hasi izango dugu. Mikrofono hemen. Ja, bera konturatu gabe sartu nez. Ze uste du horrek? Baina euskaragoa girela da. Mikrofono hemen baldin badago, gomazkoa harik eta urdiena eta erdiazko hau, gehien pisatzen zu niretzat, hemen zortziko du. Beno, banoa, laster hasiko da eta. Ikusia duzu hori? Itxon. Zuek abizatu gabe, inor baton. Bitartean argiak aldatuko dizu.
belonenera onduan, erdi ere du balio. Neixo mantitu errela, niretzara gauzapela. Neixo mantitu errela, niretzara gauzapela. Neixo mantitu errela, hemen irakusiko dut, natuena izunda. Ni hoxe babai mamusia gana. Bai eta bai dago ere bai. Nik baino gehiago bizatzen duzu. Bale, hemen indarran neurtu behar dira, Josefa Uxerio bezain indartsu horien da, baina hori ikusi beharko da. Uxerio indartsuena dirudi. Zer gertatuko da hemen? Nor jasoko du gomazkoa?